arreta zeri jartzen jogun, hoi amplifikatzen omen zaigu, alegia. Probatu, zauden lekuan zaudela, eskatu zure mentiri dauden gauza urdin guztiak ikusten laguntzeko. Eta ikusiko zuz ez ziztun harrapatuko ju, dauden gauza urdinak edo urdinekin zer ikusi dutenak. Ez bazu ezer, ez badizu atentzioa ditu, pues esan, hemen dauden soinu atseginenak, zein dira? Eta ikusiko zu ze ziztun harrapatzen jun, edo soinu desatseginenak. Norbeak bere realitatea jo. Zein da proposamena? Zuk benetan desiozun hoi idatzi jaban emazu. Eta horta eoten baza erne, hoi lantzen, horri arreta eskenita, horri energia eskenita, horren bila jonta, ze ustezu biziko zula. Eta desiuk izan diozke, bueno, pues beste gabe, hola, ze gustatzen zait, ze gustatuko litzaidake, bueno, pues hoi apuntatu, eta zirrara sortzei zuten gauzak apuntatu, bale, izan diake hola, edo izan diake, zure bizitzak kiun atal ezberdin guztitan ze bizi nahizu. Hau beste batin landuko dut. Bino, zuk mezizu, arreta jarri. Ez bazu arreta jartzen, zuk naita, zure mentea ibiliko da, beha nahi duen bezala. Torren biziko zure mentik, bere ustez, zu beldurtzen zaiun mundu hoi, edo zuk desioetzun mundu hoi, edo ez du kontrolatu, esaten digu, behan nahi du bezala. Edo zure mentea ezi zure alde lanin jartzeko, edo zure mentik zu jarko zaitu bere alde lanin. Da, baldin balitz, zuko idesio zula benetan, eski ez da, beha suposatzen nahi da. Proposatzen dutena da, zure desiok idatzi, eta landu. Eta arreta horta jarri, eta ikusiko zu nola aldatzen den realitatea. Realitate fisikoa konturatuko za aldatzen dela, minio hasieran konturatuko za, minio ikaragarri azkar gaina, aldatzen dena zure reakzioa realitate horrekiko, eta zure reakzioa aldatzen denin dena aldatzen da, eski ez da bukleik ez da sortzen. Edo sortzen dena zuk desiozuna da. Hoi, oso diferentia dela, Ardura dugu gure bizitza nola bizi dugun, Ardura ikaragarria, erabatekoa, ze bestela gure mentia da bizitzen, gure bizitza. Nor bere esku,